Xabi San Sebastian Band izena dut donostiar kantariaren proiektu berriak, eta Erraiak diskoa da proiektuaren lehen emaitza. Xabi San Sebastian bere musikalanak direlako, eta band musikalan horietan ukitu berri bat nabari delako. Taldearen parte hartzeak nabarmen egin du gora, eta soinua sendotu eta beraztu eginda. Erraiak rock disko bat da, etengabeko riffak eta doinu itsaskorrak. Energiaz beteta datoz kantuak sendo eta erritmikoak. Baina batzuetan ia tribala dirudi, begi bat erroetan jarrita dauka, sustraietara doa edatera, tribuaren taupaden bila, txalaparta eta oihartzun afrikarrak. Xabik bere ohiko bandaren trebezia, mugimendua eta dantzaren zerbitzuan jartzen du oraingoan, zuzeneko oso erakargarriak iragarriz. Katamotza kantua da lehenengo single gisa aukeratutako kantua. Musikaz gain programan beraiekin izan gara eta hauxe da kontatu digutena. Zemuz kontzertua bengoa? Bengoa, osando. Zeman pasada, Uztaila 5, 2 aste. Oso ondo. Azkenean grabatu zen, edaz? Soinua grabatu daukat audio. Ez dago oso... Ez eske falloa matzen esan ditzen. Ez hori ondo grabatu zen, Gero itxako nintzen eta artxibo hartzen. Hau da guna iten dara jendearen soinu asko eta... Bere gitarra eta asko dituten. Nik esan esan dikatzeko. Ja, baina gero bukeran ondo iten zen, Nik eitzen, nik justo parean eukan. Baita ere eske uste zutabe ardian hartzen zula. Grabadora zen eta... Bai, hemen egon bai, justo. Bueno, ideia bat iteko eta... ikusten da giro potenteak dola. Nola baldin badia... Guztiak? Bueno, niko garbaita mar, eta besteak hobeto. Tokio hoia, txabartintzabiak, alba da. Bai. Da, ningo ditu neko majoak. Bai. Eske teatrotako ere... Ez, egingo dugu tabernak eta festak eta martxa. Martxa eta borroka. Eta zen disko berrian zen? Beste bat? Ateratzeko prest hori ez? Bai, guztu, Kesan aldaketa, ez dira aldaket? Bai, bueno. Rock and rolla, nik eseko daik behar da. Rock and rolla. Ez gaitik? Hau ez da alkarizketa, garaiako lago delako, indarra teatzeko. Falta da pixkat? Falta da indarra kalean. Kaleatea behar da. Baina dago itxean telebista ikusten eta... Itzepena esaten. Eta garberak erosketak egiten. Eta garberak erosketak egiten. Planeten antzera, akaso Nik zer dakit txitxarro bat naizen Inoiz lehoi bat eren zure Pampin edo Teori buruz, indar eguz hori dena, usten ez pixkat Facebooken zenolako, bada iraultza aire bat, ez dakit aterako den, baina... Facebooken, bai? Badira, egunero badira... Kexak eta... Ez que Facebooken ez daudenak, pentsatu dute Facebooka dara bakarrik kotillatzeko eta ligatzeko. Baina Facebooken eguneko 60 politika da. 60 tamar, bai, eguan manifestuak eta telebistan ikusten ez dian gauzak, egunkaritan ateatzen ez dian gauzak, eta hola da dena, Gero tenetaik bada pixkat, bai, dira. Bueno. Zen nila adolescentzia, baina dela urte batzuk utzi nuen. Bai. Ez dut esan. Bai. Perdón, ez dakit, soy más de Twitter. De Twenty. Tonti biderbi. Hori da. Hori, nixok naiz zerbait mugimendu bat balin bada, Espainiatik aterako dela zentan. Espainiatik, uste. Nik uste bai. Uste, oso gertzago eta. Leheno ateako da Frantziatik, Espainiatik baina.
Gaixo ez. Euskal Horretik ateako bat da, Monte. Euskal Herritik, bueno, zeta ez erregin. Ezin da zer egin? Bai, Montemedia nahitek zerbait. Kontzertuak, hori da, egiten aurik. Ez da gutxi. Batzuk egin, eta... Ez da gutxi. Tribua mugiarazi ez da gutxi. Eta tribu sentimendua sortu, eta harmonia jarri eta erritmoa jarri, eta denok batera saltu egin. Bon, eta biztara gontzak zen gara, bilkura urte batzuk bainak? Bai. Ni jasik ezagutu nu, nintzu misio mobidan. Han asambladatan eta diskutitzen asambladatan. Eta ikusten gatiko hainbeste hori uten duna. Olo nintzen... Amante terrible. Radikalena eta bain behiraz. Zertan egiten nahi zen. Tristea da. Zigitu zaizu hortaz. Zigitu zen. Eszeptizismo asko, batez ere. Nire aitak esaten zian, zu guen borrokatzen ari zea, eta borrokatzen ari zea, borrokatzen ari zaren gauza guztiek ez duzu ikusiko. Eta arratzea da, ja urteak pasadia eta... Hoi ikuspegi oso pesimista da. Eta ala balitz ere, borrokatzea beti merezi du. Berak hori esaten zian, berak nire edadea zerranean, guain nik dakaten edadea. Azok uste zuzure eta bezala bukatuko zula, izakeraz edo... Ez, baina hortan arrazia. Begiak erne, tripa hotza Gubidarik ez, urrun lotza Basatia du begirada Ikaratzen nau egia da Maite du maite bere oiana Sasita zuge dena jana Bato nintzen jasaldian. Sharon Jones ikusi du. Atxo bat, 55 urteola, txiki-txikia, hankako gerrak, ateatzen eszenatokia, ordu eta 40 minutu, gelditu gabe, aldepan egiten dantzan aurreatatzea, isildu gabe, bakizu gaina soul eta nolait duten da abestu baino hitzegine bai, hola, ordu eta 40, izugarria. Ez da gelditu ez da arnas hartzeko, ez du ezer edan. Irrigatzen zen, kantatzeko beti behar dut. Gota, gura, gardoa da. Izerrez, bizet, jarraian. Izugarri. Musika? Soul, ondo. Soul oso berria zen, baina itxura primitiboa zegoen. Mataun eta... Soinu hori. Maiz betetzen du bere naia Laguna zaitu edo etxaia Hurbil zaitezke ez da zaia Ateude gitarra bat ikusieko egin da batetan Gibson LG bat Tweedy Guam ateudu gaina bizbi batekin Guantakiz metoda gaina Tremolo batekin Pasek edan txibulatik pasadan hastean klubenekin eta ez du ikusi dugu Ez zenuten frogatu? Ez Hau da urdinak egia Bueno, guazen ez? Bai. Hau, Kaioari